baina orduan erdera ikesken duen egin, gauzu idan maudura. Ni neu etxian, hamin be, guri erderarik pentsabez ganera. Zake, dana eskuera. Erderaz ikasi? Ondo ikasi be. Berba kilokuk eta ikasi gendu zen guk, berba gaitxapea edertu ikasi gendu zen guk, erderaz. Bai, eskolan dana erderaz. Dana zide, erdaldunak. Da guk erderaz ez egiten izabe. Eta gero, bai, enbirzatak edun, anikazak edun, buru zartu, grabat buru, grabatzak edun. Eta ez egiten ulertzen izabez, hau izan gure eskoli. Dan erderaz, ez dozkun itxen euskaraz etxen, da paga honbi esetek endungan ere euskaraz atropaten bat zuen, berbetan. Kendu itxezkoen diru, zentimo, izan izan gogo zuen dugu, baina kendu itxezkoen diru. Honetan nien etxera, honetan da, ama, niri ez da izte zuen euskaraz, ze esan dugu gehan burgalesen nien, garela tontuek, euskaldunek garela tontuek, eta ez da izan dugu izan, nire ama, begi batzuk ipin ustezen da, aurreka agintzen dugu kalien, baina nik etxien, eta zuk etxien ingozu euskeraz, da kalien inbir bozu behin gozu erderaz. Baina etxien euskeraz ingozu. Da, hola goze kontu epasetan geba zen, eh? Eskoia ezakua zen, baina... Berak, euskeraz itxeran oso ondo, baina etxako gustatzen beti izatez euskun, erderaz enbia. Bera horritxik, inguan zamitoritxak, horretxik ikasterata. Mazarritxik, bialdu izabe, ba, aprender castellano. Euskeria dago zerik ederrena, da moten dozkuna zer garrien. Gure nortasune, euskeriak emoten dozku. Euskeriak. Nuka zazu? Ba, angoa, euskaldunai. Bueno, ba, euskaldunai. Nien ez lotzatu inoz, eh? Baina Gerniken bai egoan. Leheno Bizkaia aldi horretan izuarri diferente, itzai esan. Oain digen egongo dia, baina nire tokatu nahez Bizkaia Bilbao honda. Euskaraz ez nienten jo derderaz, esplietzo esan ikona. Eta Bizkai alde horrez, guk ez da berdetak konferentzen. Eta ahi guk egurria bai, ahi egurria enten zebe. Eta jugu aina zer guada. Rapido gu eta difendia. Izeba bat, oindi bizida gainea, elgetakoa. Eta, klaro, ez nea ematen ginen. Ai, esan amandrei, zea, barixakoa eta uestena eta uena eta... Ezin hori entenditzen dutik. Bizkaitarrak enik ez diote deuze... Zergatik egiten dute hola bizkaitarrak? Jo, ba... Oiki bai ez zaiote hola entenditzen, eh? Han oso txip-txip-txip-txip-txip-txip, erdizka. Ez euskeraz, ez erderaz. Ba, egina, eh? Baina radiotik eta olare, jolin, hori ze zaila den, behudeki, entenditzen, bai, bai. Han beste euskeraz hitz eta Gernikan daula. Ez da, hola, oain, mantxo hitz emalin badue, ente zaizu. Gu soldazkan gaudela bizkaitarrak zian asko. Ni gaien euskeraz segitu nik azinun. Eta euskaldunak erabate egiten nun daidekin bestea. Eta geho naparrake bazian. Eta etzen horren berdinare, eh? Baina arrazoik etzion. Nik uste dut bai dela, gu gure, oza, gu bizkaira zitzen daula, baina gero batua ikesten daula, oza, gure... eskolan eta askotan lanien eta batua ibiltzen dugula. Eta horrek, batuak forma asko dago gipuzkerakoek, bebai. Eta horrek errezte eskule bizkaira zitzen dugu noi gero gipuzkera zitzi ez. Eta kontrara gipuzkoarrak ez dauki bizkairako ez daukiolako kontaktu zuzenik edo ez dakiz lan esan. Nik akordaten az, baina igual ikastolan guk batuen eragina dizeukiula, igual amumari berretan da amumak ez eustan ulertzen. Amumak esatean ezkizuk ez tozu nire mun berroa hitzen da nire gitzarra zeitzio berroa, baina ja, da hositz asko, igual onkonstiention azlako, baina txikitzan zuen amumana, ba neure izkera, baina karo, nik batuen eragina asko, da itxak esan irati ditzori ez esan amumari ez tozu ulertzen, edo esan hona, adidez txukun, ba beti gu txukun, txukun, da txukun beti, ba gutzako txukun garriz ez dizer, baina berez lekitzon txukuna kontrakoa da, oza da, zikina,
Tardun amumari txukun txukun dakar amumaia. Kontakota anekdota bat izenik ez noi esaten, baina Zarauzko euskal jai batzutan Gipuzkoako bertsolari batekin jundau nintzen eta ez gitzen elkar ulertzen. Osa, bueno, egitzen da ordu. Kalimotxo batzuk. Bueno, ez gitzen. ez gitzen elkar ulertzen da orduen ingen trato bat eta zan berak bizkaiera zingo gagoela eta nik ipuzkeraz holan elkar ezagutz ulert arazteko eta bueno, txartotzen horretan esperimentu. Nahi, ondo, orduen bai ulertu. Bai. Izkera aldatze hori, ba, nik egin behar dut, ba, nire balekutan, goini da euskaldu balekutan zuten nazenean, ba, humilakin berbaitzeko, ba, gizenak ikutsa badira eta hori, ba, euskera batu alemi izatu berbait. Eta nik hori, personalmente nahiko natural erute dut, izkera aldatzeko, oza, euskera batu berbaitzen nahiko natural erute dut. Bueno, bizkaitxarren artien bebai, eh? Nik goratzen dut nire klaseko lehenengo gunien lekitxar bat hauen, bueno, hasi izan birbiten eta inok etza, osea, eta hon ino da ni Bilboni, eta ez hon ino ulertzen. Kostau jakun bera bai moldatu inbiarritzen da. Bai, bera be moldatu inbiarritzen da apur bat bere euskerie bestiok ulertu alizeteko, ze bestelan ezin esku esan. Igual iparralde bai eukiot arazue eta ulertzeko ostras. Bueno, baina hor bion partetik, ba, pazientzia burbet edo lasaitasun ez, azken finean, ba, behitxu, dana gabiz euskaraz berbaitan, ba, jarri, zu, zuen partetik, moldatuko gara, azken finean. Bai, jolien. Bai, iparralde, bai, ondarrun, berdin dut. Ni personaki ez jat pasa binor, ez ulertzie. A ber, igual Andrek esan dagoena bai da gixe, ez? Bate bat erten bat broan eta zu gainera arrapatzen bat dena zaitxu preparo barik, ez? Ba, ez atezu, hostia, esan berri gomez ez, ez? Ez dut esaten batu erabiltzea, oza, dinot bakoitza, ba, bere hizkuntza edo euskalki apur bat moldatzea besteari lan errazteko. Ez, ni bez, ez du, ez dakit, batu erabiltzearena, pues... Aberazgarri hoga da nire ustez bakoitza bere erabiltzea. Bai, bai, pasetan da, eta hori nik ustot komplejo barik onartu biherra daukule. Ba, batzukin lehenengo zeran, lehenengo bueltan zaile dala. Bigarren bueltan esango naukeia problemarik ez dauela. Zu jarten bozu zure aldetik eta berak, bebai, batuara joan barik, ez dau biherrik, ba, ez dau problemarik nik uste. Ritmoa moldatu eta ez dakit, hobeto ahoskatu. Apur bet. Bai, intentzio jartza. Zaiago, bai, bai, jarrea kontua da ez dakit. Hasiera batean euskaldun berri guztio bezala, ba, huxe, euskara batuarekin hasi nintzen, eta oso gustora, hizkuntza batua da, hizkuntza bat oso politxa eta niri asko gustatzen zaiana. Eta, jakine, Bizkaialdean ikasi nuen, eta nik banekian Bizkaialdean, ba, euskalki bat zegoela eta bizkaiera zela eta nahiko berezia. Orduan, eta klaro, lagunek ere hitz egiten zuten euskalki horretan. Orduan, gogoratzen dut, ba, deskubritu nuenean, ba, neure buruari esan niola, ba, euskalki horretan ere ba, egin behar nuelanik. Eta orduan, bai, hasi nintzen, ba, bizkaieraz berbaitzen eta hango zaugarrizek eta ikasten eta laguneka, bueno, asko lagundu hostien ba, hizkuntza hori bere ba, ikasten, ez? Eta bai, gaur egun bere, ba, bueno, eurekaz batzen hasen dien eta ba, bizkaieraz eitzen dut, edo behintzat saiatuten naz eurek eitzen dabien modure, ba, neu bere eitzen ez da, eta oso politxe da, oso hizkuntza, ba, oso euskalki politxe eta taztegieta emankorra. Zure kabuz lagunekin berbetan? Bai, bizkaiera batez bere baserri zen ikasi neban, na? Bai, gogoratzen dut, bizkaiko lagunak ezagutu nebazanien, ba, baserrera eraman nindutela, eta eurekin ba, hoxe, baserri zen ebilin nintzala, gora eta bera eta lanak itxan eta hau eta beste, eta orduan eurek hasi ikasi neban, bai. Eta batzuetan euskara batuan panek izan esaten, ez? Ba, galdetu itxen otzien, eta hau bizkaiera zelan esaten zuen. Eta berba hau barik beste hau erabilten badot, eta bueno, matrak eman otzien desente. Baina ezkenean, ba, bizkaiera ere ikasi, eta
edo behintzata bizkaierara hurbiltzen dana, bai, mintzaire moduko bat, eta bueno, ba oso pozik. Bai.